Eta konpromiso berdina hartzera deitzen diegu oposizioan dauden gainontzeko taldei. Norabide horretan, Marotok abiatu duen kanpaina xenofoboak geldiarazteko eragile guztiei, ez bakarrik ez politikoi ez ezik, eragile sozial guztiei elkarrenerako deia luzatu nahi diegu. Gasteiz, kohesionatua eta integratzailea defenditu behar da. Araba, kohesionatua eta integratzailea defenditu behar da era berean. Zentzu horretan, EH Bildutik Gasteiz herria denon hiria kanpaina lantzen ari gara.